Jarraian elkarrizketatuko dugun lagunak izen errusiarra du, Tania. Printzesa ederra, esan nahi du Taniak. Egoera eta erronka berrietara moldatzen dakiten emakumeak omen dira. Pertsona alaiak, haien irudia franko zaintzen dutenak. Jarraian elkarrizketatuko dugun adiskideak Euskal abizena du, Arriaga. Harri asko dagoen eremua, noble nafarren deitura da eta antzoki bilbotar barrokoaren izena, Arriaga. Tania Arriaga, egunon eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Naiz eta txantrearra izan, printzesa eder bat sentitzen zara. Honezkero erregina, ia, ezta? Printzesa, pues, gazteagoa nintzenean. Orain, esanen nuke, bai, bueno, nere ere mutikian, hau da, ez dakit, kotxean erregina, bai. Bueno, oraindik ere erregin emeritoa izateko asko falta duzu. Ez dakit, gauzak dauden moduan egonda, nik uste emeritoak laister edo espero dut errege guztiak iaia emeritoak izatea. Nere kasuan emeritoa izateak esan nahi badu jubilatuko naizela laster, haizu oraintxe bertan sinatuko nuke. Pentsa. Inglaterrako erregina oraindik ere bizi da, Isabel bigarrena, eta orain gutxi arte bere ama ere. Bai, 80 piko urte ditu, ez da? Aurrekoan bete ditu 84 edo 83. Bueno, gu ere gisa hortakoak gara, Nafar nobleok, esan duzu moduan, enekien hori, haizu, ikusi, ze gauzak ikasten ditun batek hemen altuera honetan. Bai, Nafar nobleak, baino gero oinatira bizitzera joandakoak. Bai, Zu bezalaxe, Bizkai aldera? Bai, gainera ez dakit oso modu naturalean. Ara ikastera joan nintzen, eta, bueno, pues, gero ibili nahi zandik eta mendik, eta angelitu naiz, baina esan behar nizun gauza bat. Gu Arriaga, pues, beti esan aski abizen normala da, ez da, askotan entzuten dena. Baina aurrekoan Bilbon nintzela, Arriaga antzokiaren aurrean, lagun bat kotxez pasatu zen, eta ni paso de zebra hortan nengoen, eta lako batean esan zidan, Arriaga! Hola, zera, kotxetik, ez? Eta izu, sentitu nintzen importantea eta guzti, ez? Jendiak begiratu nindun ara, Arriaga, eta ni, bai, hemen txenago, bai. Bueno, erronka berrien aurrean, dena seguru izan gabe, ausart egiten duzu aurrera, Tania berezi horiek bezalaxe, egoera eta erronka berrietara moldatzen dakiten emakume horiek bezalaxe? Pues bai, nik uste baietz, ez da, behintzat orain arte. Gero egia da, egoera berrietara moldatzeko iruditzen zait gero eta maniobrabilidade eskasagoa dudala, hori ere bai egia da. Behar dudala gero eta gehiago nire gauzatxoan, nire rutinan, pues, ohiturak eta beste. Baina bai egia da, bueno, hori izan dela pixkan nire bizitza eta ongi moldatu naizela uste dut. Eta aurrera egitea, pues bai, jakinan, ez atzera ez dugu eginen. Gero eta gehiago maite duzu konforta? Bai. Gero eta gehiago maite duzu wifia toki guztietan izatea? Bai, gehien bat nire datuen programa oso eskasa delakoz, eta orduan inaiz leku guztietan wifira engantzatzen den hoietakoa, nez pirata hoietako bat. Orduan bai, gustatzen zai leku guztiek bere wifia izatea, debalde izatea, eta bai, eskertzen dut. Bueno, eta Tania mitiko horiek bezalaxe, zu ere alai sortu zinen, Pamplona, Ramplona aspergarri honetan, lan egiten duzun Bilbo handiegian ere alai izateko aukera daukazu, edo Hendaiako zeru grisaren azpian alai izateko paradarik bada? Bai, bueno, saiatzen naiz, goizetan oso alaia naiz, hori egia da, Alondra hutsa naiz, goizetan alaia naiz. Gauetan ez horren beste, endorfinak ja bukatzen zaizkit arratsaldeko 9:00 eta gauetan izaten naiz, pues ja emakume serio apestosillo bat, hor nago aspertua eta pixkat kaskarrabia, ez da inola esaten zaion hori euskaraz, ez horregoten naiz. Baina goizetan bai, alai, bai Bilbon, bai Iruñan, bai Hendaian, baita tokirik ez dakit normalenean ere, baina uste dut kimikoa dela. Hola esnatzen naiz? Kafe saimazari esker izaten da hori?
Ba, ikusi, oso tezalea naiz, iaia adikzioraino iritsi arte. Bueno. Kafearekin gaur hartu dut eta sentitzen naiz pixkatxo bat dardarti. Baina, bai. Dardarti, batez ere, kotxeak etzuelako arrankatzen gaur goizean. Bai, galdu ditugu giltzak azken momentuan, terrorifikoa izan da. Bueno, beti kopia bat izatea komeni da. Bai, ene lagunari galdetu diot, maite, nunduzu kopia, nik ez baitut izanen, jakina. Eta antza endaian utzi dugu, orduan, bueno, pues izan da, bai, pixkat estresante, atera gara erostegitik, ziztu bizian, derrapatzen, ez da nola arrankatu duen kotxeak, eta gainera, kafe saimasa edo bake kafe edo Fortaleza. Fortaleza, kafea. Zein gustora esnatzen garen, ez da? Euskadi irratiarekin eta Fortaleza kafearekin. Esan dugu, Tania mitiko horiek ere maite dutela dotore egotea. L'Oreal, Garnier, krema hidratanteak beharrezkoak dira, ispiluaren aurrean 40 urtetik gora, irudia zaintzeko, edo gehiago maite duzu Yves Roger. Ez dakit, asteburuetan bizizaren endaian? Yves Saint Laurent. Carolina Herrera. Haizu, nik kremitak eman ditut, nik uste 13 urte ditudanetik. Bai? Bai. Beti ere hidratanteak? Hidratanteak, diru gehiago izan dudanean, bueno, oso gutxitan izan dela hori, baina inoiz izan du kontratu desenteren bat bizizan, L'Occitane gustatzen zitzaidan. L'Occitane gainera topatu nuen bat brillantinarekin, eta hau egia da. Orduan, ostiralero sartzen nintzen baineran, eta baineratik irtetzerakoan ematen nuen brillantina ura, niretzat bakarrik ez pentsa, ura zen zoragarria. Baina egia da pixka garestia dela orain, eta gainera kendu zuten, uste dute, beste batek eta biok erosiko genuen txorradila ura. Eta ordutik orain nere kremita, beti ere nere kremitak, bai. Bueno, hemen erabiltzen duguna Nivea da. Betiko kaja urdin horretan, ez da? Bai, hori, eskuena gauza guztindako, ez da? Nivea edo Atrix. Atrix. Bada beste bat, bikingoek erabiltzen dutena, zein da, ez da egiten nahi zoroituko horien izenarekin. Bueno, pues nik orain bai Niveak. Nivea ezberdinak erosten ditut bat, vainilla usaina daukana, aitortuko dizut asko gustatzen zaidala. Bueno, zure abizenean bezalaxe, harri asko ikusi dituzu bidean, maleta hartu eta besteak beste, Australia eta Amerikako estatu batuetara jo duzulako eta atzerrian bizi lan egin ikasi duzun horrentzat esan bezala harriak sarritan ikusi dituzu, traba nagusiak gure buruan daude, zer uste duzuzu? Bueno, bidaietan denetarik ez da, egia esan behar badizut, bidaietan beti lagundua sentitu naiz, uste dut, eta gehien bat ziurrenik estatu batuetan. Han euskal diasporarekin egoteko aukera izan dut, eta aski bestua sentitu naiz, gehien bat bigarren aldian. Center for Basque Studies hortan egon nintzen garaian. Aurreko aldian, eman itun bi pare bat urte, Seattleen, 2000 garren urtetik edo 2000 urtetik eta 2002ra, orduan hango euskal etxea edo euskal komunitatea zegoen horren sendoa eta zailagoa izan zen. Kanpoan zaude, dana polita berria da, niri gauza berria pila gustatzen zaizkit, baina baita ere egia da. Nere kabuz joan nintzenez, iritsi zen momentu bat, iritsi zen lan egiteko momentua. Esan nahi dut, lan egin behar nuen, bizi irauteko. Eta orduan paperik gabe lan egin behar izan nuen. Eta horrek bai laguntzen duela, nik uste gero hemen ikusten duzunean jendea, ez da ginundik etortzen dela,
eta ez duela baldintzarik, ez duela paperik, ez duela baimenik sartzeko, bueno, empatia hori ziurrenik erresagoa da, eta nik, bueno, posan egin nuen lan, nik zer daki lore zaintzan, aurrak zaintzen, tximinoak zaintzen, besteak oso gauza bitxiak, eta bai, bueno, pues harriak, area, eta goitiberak. Tximinoek badakite euskaraz, Australian? Hori tximinoak estatu batuetan zaindu nituen, bai. Bueno, lehenik eta ben Australian gelditu nahiko nuke. Zenbatuta urrutiago, nahiago, hori pensatu zenuen zer egin zertan ibili munduko antipodetan, ezta? Euskal Herria, Australiatik nola ikusten da, noiz eta 2000 urtean, zer egin larun bat arratsaldean esate baterako, polizia ez duzu ikusten, pelotazoak ez dituzu entzuten, nora joan naiz? Bai, ondartzara, jakina, niretzat izan zen, nik ez dakit orduan, ohartu nintzen, ordura arte nintzen ohartu. Edo behar bada bai eta horrengatik alde egin nuen, ere bai, ez da? Baina oso barneratua genuen hemengo guda giro hori, orain alako batean anzaude, eta ohartzen zara, han ez dagoela pelotazorik, kepoterik, ez daudela, ez dakit, atxiloketarik, ez duzula bildurri pasatzen izkina guzietan. Kanguroak eta surflariak. Hori da, kanguroak, surflariak, ondartzak, festak, ez dakit, pues oso bizimodu, gainera nik diru gutxi nuen, joan nintzen motxilarekin, duela hori 18 urte, eta egiten nuen gauza bakarra zen, hortik ibili, gutxi gastatu, eta deskansatu, ez da ginola, esan pakea, nik antza denez pakea behar nuen, eta pakea, zera, lortu nuen. Pakea behar zenuen, zure barrura ere eginiko bidaia izan zen Australiakoa, hau da, geografikoa bai, baina baita personala ere. Bai, jakina, bai, geografikoa eta zer da hori geofisikoa? Bai, paleontologikoa. Bai, denbora hartu nuen, oso bakarti ibili nintzen handik, eta orduan bai, oso gustora, lasai, ezertxori egin gabe, atxeden hartzen, bai. Hainbat hilabete egin zenituen bertan, eta zure buruari esan zenion, enaiz Euskal Herrira itzuliko, Australiatik Seattlera. Bai. Egin zenuen Nirvana eta Kurt Cobain zalea amorratua zaitugu, edo grunge musikarengatik ez zinen joan, Seattlera. Bueno. Zertara joan zinen? Bueno, pues nahi joan nintzen bihotzari jarraiki. Beti mugitu naiz pixkat... Cuore. Bai, el cuore. Il cuore. El mondo, Hola corazones. Bai, hola corazones. Pues bai, pixka maite mindu nintzen eta joan nintzen. Aitortuko dizut. Eta baino baita ere, garai hartan, han, grunge mugimendua ja bukatzear zegoen, eta orduan zegoena zen, nola esaten ziz, eske bazuen izen bat, komunikabide alternatiboak, baina internet erabilita, nik ustean izan zela G7, G8 edo G20aren bilera, eta orduan lehendabiziko aldiz erabili zituzten sare komunikabideak horri aurre egiteko. Eta orduan bazegoenan halako mugimendu komunikazioa eta informazioari zegokiona oso interesgarria, eta hor pixkatxo bat muturra sartzeko aukera ere izan nuen, begiratzeko, bueno, bai. 2000-2002 urtean gaude bereziki, duela ezain beste urte, bai. Eta duela ezain beste urte gertatu zen interneten eta sare sozialen boom handi hori, ez da inbeste eta badirudi beti egon direla gurekin, ez da, sare sozialak esate baterako, beraz, kuore, puska txikietan hautsita bihotza berriz ere osatzen erreza da denboraren poderioz, pensatzen dut. Bueno, eta baita gastronomia honak laguntzen du. Jakina horretarako etxera bueltatzen zara, esten zara ongi jaten, lagunekin, ongi jan, ongi edan,
ongi pasatu, eta poliki bakizu merkurioak bezala egiten du txur, eta bihotza, pum, biltzen zaizu. Gaur lo egin duzun Arostegi herrira itzuli zinen txantreara zure auzo maitatu horretara. Bai, bueno, tamalezen nintzen txantreara bueltatu, orduan aizpa joan zen, ikusi 2000 urtean, aizpa San Franciscoran ikuste joan zala, San Francisco, California, ni joan nintzen Australiara eta gero hortik luzatu nuen, Seattle, auta beste, eta gurasoak joan ziren txantreatik Arostegira. Orduan bueltatu ginenean, txantrean txokorik jaezken nuen, eta pentsa txantreako gure kabia, gure aitaren aitazenak altxatu zuen, bera igeltxeroa zen, eta ibili zen txantreako etxeak egiten, eta orduan haiei egokitu zitzaien etxe bat, eta ondoko pisua gero aitak eta amak erosi zuten. Orduan gu, ez dakit, ni oso portal hortakoa sentitzen nintzen, portal hortakoa. Eta bueltatzerakoan, pues, baia txantrean txokorik ez. Eta orduan Arostegira joan nintzen. Bueno, dena den bidai horiek egin aurretik eta maleta hartu aurretik eta abenturaren atzetik ibili aurretik kazetaritza ikasketak egin zenituen Tania Arriaga Leioan aritu zinen ikasten komunikazioaren tekla oro jo izan dituzu beti gainera irratian, prensa idatzian, zenbait aldizkaritan, erran nahi baita, telebistan aritu izan zara, orain kazetaritza irakaslea zara Euskal Herriko Unibertsitatean. Hala ere, zer dauko irratiak zuretzat, zerk egiten du erakargarri irratia, zure bizitza osoan inguruan izan duzu beti irratia, gazteago zinelarik, esate baterako, mendialdera begira jarriko gara, esan erran, Beleixe, Aralar irrati txikietan aritu zinen, kolaboratu zenuen, nola gogoratzen dituzu garai haiek, Josefinak urteak bete dituela, eta zorionak? Bai, zorionak, ez dakit nor da Josefin? Arrarasko emakume bat. Pentsatzen dut garai hartan ezagutuko nuela, baina ni txarra naiz, galtzen naiz, bai errepidetan, baita harreman sozialen bideetan ere. Bueno, maite dituzula medio globalak, baina baita ere medio lokalak. Bueno, niretzat, izan zen ametsa betetzea. Irrati horietan lan egitea. Neri ikaragarri gustatzen zitzaidan Doktoren Alaska. Eta orduan ikusten on Doktoren Alaska, serie mitiko ura, nire gure adinakoek ezagutuko dute, aurrekoan ikasle bati galdetu nion, zu bakizu zer den Doktoren Alaska? Eta esan zian, ez borobila gainera. Bakizu interneten ez dudala topatzen. Ja, pena da, oso serie polita zen, goxoa, eta orduan han, ez dakit gogoan izanen duzun, bazen esatari bat, apesa zela gainera uste dut, ez? Apesa edo esasi apese, bai, eta kaleari begira zuen estudioa, niri hori iruditzen zitzaidan ikaragarria, nik nahi nuena zen hori egitea. Baina benetan, zergatik, ez dakit, oso polita, oso romantikoa, oso dena iruditzen zitzaidan. Oraintxe bertan butaneroa pasatzen ari da, bai, alako gauza txotxoloa gainera kontatzen zipen inungo. Bueno, esan erranen esate baterako, zentzu batean horrela sentitzen. Alaskan banengo bezala, hango atikoan ere bai, ez da, jauntzara zen, eta bueno, aurrean, normalki bost behi izaten nituen. Bueno, eta aleman, idazkari jauna. Eta orduan, goizetan ere bai, berriak topatzeko larri. Eta horri biltzen nintzen, galdezka, xamalko bat... Burofax batekin, ez da? Burofax. Garai hartan, ez dakit ordenagailuak ere baote ziren, ez da? Badut oso anekdota polita peio nahi bauzu kontatuko dizu. Bota. Bi tita batean, saiatuko nahi zola tita batean kontatzen. Telegrama, bai, Aralar irratian. Gainani, orduan, estatu batuetatik bueltatu berri, eta inglesa eta euskara nituen pixkat nahasiak. Horrenbesteko esfortzua egin nuen burmuinean inglesa ikasteko, ja nire adinakin,
Eta orduan, oroitzen San Ferminak zirela. Eta orduan, jartzen nuen Euskal Herria irratia, entzuten nuenik bidean Euskal Herria irratia, enzierroaren kontakizuna entzuten nuen, eta orduan hartzen dituen notak, eta gero nik esaten nuen zer gertatu, zuek esandakoa. Eta halako batean, kableak okertu. Eta zezena esan ordez Bulls. Ez, adarra esan ordez, ez zitzaidan adarra ateratzen, eta jorna esan nuen, ai, Dios! Bueno, hori bat, jorna, eta hau lotxa. Eta bigarrena izan zen, Martin Gorri, Martin Juanena. Bai, barkatuko jazu Martin Gorri esateagatik, Martin, baina pilotakin, gizona pilotaren, baina nik ez da gizena partido. San Fermin trofeoa. Bai, dana, alebinak, besteak, nik pilotari buruz, nekien ezertxo ere, besate dizut, ezertxo ere. Eta orduan, berdin zitzaidan, momentu batean, antza, esan omen nuen, ez dakin hor, 7:10. Imaginazazu. Hori izan zen nik eman nuen emaitza. Eta deitu zidan Carmenek, deitu zidan, eta aizu, zu pilotari buruz, telefonoz, jarri nuen kanta bat, entzun, zu pilotari buruz ez dakizu deus ere, ez da? Eta ni, ez, eske pilota partidua beti dira 22. Eta ni, joder, barkatu, hori zaitaztuko. Bueno, irrati txikietan, bai, eta anekdota franko dituzu, baina bestelakoetan ere ibili zara, ez da? Euskadi irratian hartu izan duzu, eta gero, egon zaren tokietan ere, beti bilatu izan duzu irratia. Esate baterako, Nevadan egon zinenean, Renoko Unibertsitateko irratian irratsaio bat egiten zenuen, diasporaz eta euskal kulturaz oso gerazpanago, baino Euskal Herriko musika ipintzen zenuen. Jean-Michel Bedaxaga Renon. Bai, hori egiten nuen, bai. Eta musikaz asko zenekien, bueno, ez asko, baina giroa sortzea. Han irratia zegoen, ikaragarri maite dut irratia, benetan da gehien gustatzen zedana. Eta esan nuen, zer de Montres? Asmatuko du zerbait. Eta Center for Basque Studies hortan oso liburutegi majoa dute, oso ona. Eta liburu ezkain, zedeak ere bai badituzte. Orduan banituen piloa zeden niretzat. Eta hor hasten nintzen, hau hartuko dut, eta honekin zerbait montatu, eta bide batez inglesa praktikatu, prestatzen nuen pixkatxo bat, beti ere, aldene moduan, eta hoixe. Eta irratiarekin jarraituz, giro akademikoarekin jarraituz, gaur egun Leioako Unibertsitatean ere baduzue beste irrati bat, ikasleekin ere irratsaioak egiten dituzue. Hor, galdera daukat, ezta? Gazteak nola erakarri irratira? Horixe dugu erronkarik handiena, ezta? Eta zailena irratian. Gazteek entzuten dute irratia, haiekin lan egiten duzu, haien irakaslea zara, zein da zuk somatzen duzun giroa beti pantalla batekin bizi diren gazte horien artean? Nik uste dut irratiak sekulako etorkizuna duela ikaragarria. Eraldatu beharko du horretarako? Multimedia bihurtu beharko du? Ez dut uste. Programak bideoan ere eman beharko ditugu? Baliteke, aukera bat da, baina iruditzen zait, justun ematen dizuna askatasun hori dela abantaila, ezta? Egon zaitezkela entzuten eta beste zerbait egiten. Edo gidatzen, edo korrika egiten, edo alde batetik bestera joaten, ez duzula zertan hor geldirik egon beharrik. Baina jendeak 140 karakter nahi ditu, 280 karakter nahi ditu Twitterren, Instagramen argazki bat-batekoa, Facebooken komentario bat, horlako rafaga batzuk, eta kitxo. Bai, baina gero abotsaren xarma, ez da nik uste, eta sortzen duen, inguruan sortzen zaizun, ikusten ez duzun arren, soinuak sortzen duen inguru, edo ez da atmosfera magiko horrek, iruditzen zait gazteen dako ere bai oso erakargarria dela. Eta nik aurten izan ditut oso ikasle zentzu batean txarrak. Egia da, ziren pixka desastrosoak. Zergatik?
Bueno, pues batzutan ez ziren klasera tortzen, edo ez zituzten ariketak egiten. Baina zuk ere, eta nik ere horrelakoak egin ditugu. Hori da. Baina bestalde, somatzen zen irratia piloa gustatzen zitzaiela. Egitea. Eta nik aldetzen nien, baina inoiz entzun duzue informatibo bat, esate baterako, albistegiren bat, gaztelaniaz ematen diete klase hauei. Los 40. Eta, bai, ez batzu, bai, esate didate, bai, pues inoiz entzuten dut ez dakiz zer, edo beste batzu podcastak entzuten dituzte. Euskadi Gaztea. Gaztelaniaz ematen diet. Orduan hauen erreferentziak igual pixkat ezberdina dira, ezta? Baina bai interesatzen zaiela, bai maite dutelai praktikatzea, eta nik uste dut baduela xarma, betiko xarma izanen dola irratia, bai. Tania Arriaga kazetariarekin ari gara hizketan. Tania, kamarak ere maite dituzu, telebistan ibilia zara, nola nahi ere, non hasiko lanean, eta ETB-ko teletestuan hasi zinen. Bai. Lehenik eta behin, esaidazu, nork irakurtzen du letra preinformatiko hori, begietan min egiten duten kolore berde, pistatxo, urdin, klaro, gorri eskarlata, hoien gainean idatzitako testu horiek, ezta? Nork leitzen ditu? Zer idazten zenuen testu horietan? Ikusi, hori da abentura bat, benetan idazteko moduko, novela bat idazteko modukoa. Atasco zen la A8? Nik hartzen nuen, pentsa hori egin nuen 1900 eta 98tik, uste dut izan zela. Duela 20 urte. Bai, 2000 garren urtera arte, 2000 urtera arte. Eta garai hartan jende askok pentsatuko zenuken, baina askoz gehiago irakurtzen zuten teletextua. Hoxe zuk esan duzun horrengatik. Azken buruan ziren gutxi gora bera 140 karaktere, izenburu oso zehatza, eta gero oso azalpen txikia. Garaiko internet, sare soziala zen esate baterako, ezta? Bai, eta orduan nik egiten nuena zen, bai euskaraz eta baita gaztelaniaz ere, behartzen ninduten zentzu batean ETB-ko albistegietako eskaleta hartzera, albistegietakoak, baita Euskadi Irratikoa, eta gero nik uste genuela agentziaren bat, Europa Press izanen zen, eta teletipoak iriste zitzaizkigun, eta hortik zeo zer ere bai arnezake, baina gogoan izan garaio hoiek oso urte komplikatua zirela, eta orduan tarteka marteka, telefono deitxoren bat izaten nuen, galdetzeko nundik demontrez atera nuen berri hori. Atentatua, bomba... Ez hori horren beste, hori hartzen nuen eskaletatik, eta behar badanik moldatzen nuen hitz bat edo beste. Kizu garai hartan hitzek garrantzi handia zutela, eta orduan nik behar bada positzen baten nuen jartzen, eta beste bat bai. Baina gehiago izaten zen, behar bada, gogoan dut, hain zuzen ere, uste dute, gainera PSOEkoek edo komisionesekoek edo atera zuten manifestu bat esanez ETB-koek zentsura erabiltzen zutela. Eta garaia haietan. Eta orduan nik hori hartu nuen Euskadi Irratitik, uste dut, eta zegoen moduan pixka moldatua, laburtua sartu nuen, eta lako batean, telefono dei bat izan nuen. Hori, nundik atean nuen nik hori, eta Euskadi Irratitik. Kendu zazu. Oso mugatuta, daude kazetaria gaur egun, zuk uste duzu, zentsura hori agianez, telefono dei batez, baino bai autozentsura, bakoitzak bere buruari jartzen diona, ezta? Media hundietan aritzen dira kazetari asko, batek daki hori gogoetarako beste kontu bat izan daiteke. Telebistaren barruan jarraitu zenuen, baino bestelako kontu ez hain aspergarrietan, esate baterako telebista barrutik ezagutzeko parada izan zenuen, kameraren atzean beti ere, produkzioan, gidoigintzan, esate baterako Miluze saioan, Kike Munarrezekin eta Ilaski Serranorekin
aritu zinen, telebistaren glamurra ere ezagutu zenuela apur batean. Bai. Eta divertitu zinela. Ikaragarri. Hortan, eta euskara ikasi gainera. Ere, bai. Horrengatik iruditzen zait oso ofizio edo lanbide polita dela komunikazioarena. Niretzat nik gozatu izan dut, benetan. Iruditzen zait, garaio Miluze eta Euskal Kanturik onena ere bai egin nuen, eta zera pelikula, TV movieren bat ere bai, Ispiluen jauregia, beti ere euskaraz lan egin izan dut, eta hori da zirkoa, hori da zoragarria. Gainera, sekulako montajeak izaten dira, plato baten funtzionamendua barnetik ikustea, gaina plato 21 uste duzela Miramonen, zenbat jendek egiten duen lan, ze ongi koordinatua dagoen guztiaz. Gerozuk ikusten duzu, lehiaketatxo bat besterik ez da, baina lehiaketa horren atzean dagoen lan guztia, presisioa, behar duelakoz momentuan dena atera ongi, bai kamarak, bai audioa, bai jantziak, bai tamakillajea ere, gidoia, publikoa, lehiaketa edo lehiakideak, neri hori ikaragarri gustatzen zitzaidan. Oso ongi pasatu nuen ikaraiatan. Bueno, dena den kamerak maite zenituen beste modu batera ere, ezta? Garai horretan zure sormen lan propioak ere egin zenituelako. Egin duzu lan ona, esate baterako, laburmetrai bat egin zenuen La Espinita izenekoa, eta lan horretan Hendaiako zure etxearen aurrean dagoen arraindegia hartu zenuen, bertan sartu zinen kamerarekin, protagonista nor eta arrain saltzailea, eta bertara arrainak erostera zijoan emakume bat, eta haien arteko harremana, maitasun harremana. La Espinita. La Espinita, oso polita da. Ez da nik egin dudalako, baina borobila gelditu zitzaigun. Eta bihotzean dagoen arantza hori nola atera, eta zuk azaltzen duzu. Nik ematen dut horretarako, 8 minutuan ematen dut horretarako antidotoa. Eta gainera nik uste dut funtzionatzen duela, lan pixka gehiago egin beharra dago, ez da, baina hori izan zen, aizu peio lehenengo eta zelan egin duzu hau prestatzen, ez da? Beste lan bat ere egin zenuen, De compras con mi madre. Lan horretan parte hartu zenuen, beti ere, lesbianismoaren inguruan ikuspegi divertigarri baten ikuspegitik, ez da? Amak ez du ulertzen beti alabaren joera, genero joera, sexuala, hori sarritan gertatzen da fikzioan eta realitatean ere. Pues hori beste proiektu zoragarria izan zen, Bilboko Bila, Yolanda Martinezek eta Elena Sarasola uste duela bizena, martxan jarri zuten ikaragarrizko proiektua, grua eta guzti, esan nahi dut, semiprofesionala zen ura, eta ni kontratatu ninduten, pixkatxoa laguntzeko, skript gisa, baina aritu nintzen haiekin ere bai zuzendaritza taldean, pixkatxo batean, eta polita zen gidoia horrengatik, zuk esan duzun horrengatik. Lesbianismoa, zebait dramatikoa eta tragikoa eta beti euskarian askatuak beti hiltzen ziren bere buruaz beste, hau eta beste, o tristura edo gauza frikiak. Zen gehiago komikoa, ez? Bilatu zioten alderdi komikoa honi ere, eta esan duzu moduan, saioa osez, gainera protagonista nafarra da, saioa osezek egiten zuen gaztearena, eta ama zetorren, ama beti zebilen, segatik ez duzu, ez zara operatzen, ustut esaten ziola, segatik ez zara neskak gustatzen bazaizkizu, segatik ez zara operatzen, zure anaiak eginen dizu operazioa, eta saioak esaten zion, utzi pakean, nik ez dut operatu nahi. Baita ere orain momentuan operazioen bakuntzen mobidarekin oso egunerokotasuna, edo noa esaten da, gaurkotasuna irabazi duela iruditzen zait. Gainetik bada ere tarteka aipatu izan dugu Reno, orain arte, eta 2000 urtean
kamarak eta telebista alde batera utzi, eta berriz ere Amerikako Estatu Batuetara itzuli zinen, eta berriz ere unibertsitatera itzultzea erabaki zenuen, maleta hartu eta Nevadara abiatu zinen, beka batekin, 4 urtez egon zinen bertan, zuk aurreratu duzu bezalaxe bertako irratian, baita doktoretza egiten, ezta? Antropologia eta komunikazioaren inguruko lana egin zenuen, eta ikerketa berezi bat, bitxia benetan, munduan zehar zebilen Nafarrek osatutako talde bat aurkitu zenuen, kazetariak, ekintzaileak, politikariak, enpresariak, NASF izena zeukatenak, ezta? Nafarroa eta San Francisco bi toki horiek lotzen zituzten, eta zuk esan zenuen, hemen badago materiala zerbait egiteko, ezta? Garai hartan, teknologia berriak eta Nafarroa, bide horretan eta atzean gelditzen ari zela, eta persona hauek uste zuten behintzat horretan aurrera egin behar zuela gure foru komunitateak, ezta? Eta zuk Renotik esan zenuen, honek merezi du zerbait egitea, baina talde horretan zeuden gaur egun gurean Alderdi Sozialistaren parlamentari daukagun Guzman Garmendia bat, oso parlamentari aparta, esanen dugu, gero gugandik kanpo bizi den PP-ko eta UPN-ko kontseilari hoi izandako Santiago Cervera jauna, horrelako jende eraikitzailea eta aurrerakoia, ezta? Eta euskaltzalea, beretan. Jende honekin zertan aberastu zara? Aberastu naiz. Zertan? Zertan, batetik kontutan izan behar duzu, edo genuke, edo dugu, nik ikerketa hau hasi nintzela egiten 2010an. 2010an, Twitter, esate baterako, sortu zen 2008an. 2010erako talde honek, bazuen Twitterren oso komunitate sendoa, ziurrenik Nafarroan eta behar bada baita Euskal Herrian iparraldea hartuta ere zegoen komunitate, txiolarien komunitaterik sendoena zen, eta horrek bakarrik arreta merezi zuen. Nortzu dira hauek? Baina ez da soilik hortan trebeak zirela, baizik eta sare sozialak erabilita sortu zutela oso komunikazio kanpaina interesgarria. Zero sosa erabilita sortu zuten alako kanpaina garrantzitsua, esan dut, iritsi ziren baitan Europako parlamentura ere. Kontutan izan behar dugu, hori Santiago Cervera hor zegoela, edo Ezekiel Barrikart, aurrekoan oso txio itxusia bota zuena, tamalez, edo nik zer dakit, edo Marta Borruel, ere bai, Nafarroako gobernuan egon dena. Jende honek gure komunitateak aurrera egitea, bai, baino maila kulturalean baino, maila ekonomikoan, eta neoliberal batean esan dezakegu? Bai, oso neoliberalak, oso liberalak dira. Baina oso modu trebean erabiltzen dituzte, batak ez du besteak entzen, oso modu trebean erabiltzen dituzte komunikabideak. Baina txantrean pintadak daude kapitalismoa apurtu. Bai, baina apurtu aurretik posible bada, niri gustatuko litzaidake pixkatxo bat ulertzea, zer demontrez den hau, eta oso berria zen, berria da oraindik ere, oso berria da, gauza bat da teknologia bat sortzea, eta beste gauza bat da teknologia horri nola etekinatera zentzu guzietan ikasi, edo asmatu, edo berritu, eta hauek ziren, haiek esaten zuten, ze kaballo no karroza, ezta? Hauek ziren momentu horretan, aurrean zeudenak hori guzia ikasten eta praktikatzen. Nik komunikaziora dedikatzen naiz. Eta esan nuen, nik ikasi nahi badut, egin nezakeen
Estatu Batuetako Nafar, eta oso zilegi iruditzen zait, bakoitza dituen interesak, eta Nafar talde baten, ez dakit, ibilbide historikoa, edo prentsak nola islatu duen Nafarren, ez dakit zer, Estatu Batuetan, egin ezakeen alako zerbait. Baina hau izan da, ikusirik, ze ongi moldatzen ziren, ze harremanak zituzten Silicon Valley bertan. Bertan egoteko aukera zenuen Silicon Valley, Facebook, Twitter, Stanford University. Bueno, eta imperio guzti hori nolakoa da barrutik? Oso interesgarria. Oso, esan edot, hauek neri atea zabaldu zidaten, toki horiek guztietara iristeko. Nola, honekin ez dut esan nahi, ordaindu zidatenik ezertxo ere, nik galdetzen nuen, eta aukera ematen zidaten, esaten zidaten une izan ziren, edo blogean ikusten nuen, eta haien atzetik joan nintzen elkarrizketak egiten, eta haiek ikasten ari zirena, ni saiatu nintzen ikasten. Bueno, teknologia berri guzti hauek, kazetaritza, zuk lan egiten duzun kazetaritza hori, zenbateraino aldatu dute, ezta? Garai batean zuk aipatu dituzun teletipo horiek, burofaxa aipatu dut nik lehen, ezta? Idazteko makina olibetiak aipatuko genituzke gaur egun, ezta? Lan aziztu bizian egiten da, egoera laboralak ere prekarioagoak dira, hori ere aitortu beharra dago. Ez dakit kalitateari dagokionez ez ote dugun atzera behera egin, erreportajeak gutxiago lantzen dira, denbora gutxiago dago erreportajeak lantzeko, guzti hori irakasle baten ikuspegitik. Momentuan ziurrenik baditugu tresnak, baditugu oinarri teknologikoak gauza onak egiteko. Momentuan baina baita ere horrengatik hain da garrantzitsua ulertzea zer den teknologia berri hau, ze baliabideak ematen dizkigun, ez soilik baliabide teknikoak ezagutzeko, baizik eta hortik tiraka sortzen alditugun gauza guziak ikusteko. Eta nik uste Euskaldunok oso trebeak izan garela historian barna hori garatzen. Berehalaxe ikusten dugu zein den azken asmakizuna, eta hartzen dugu eta saiatzen gara zeozer egiten horrekin. Esate baterako, Ameriketara lehendabiziko inprenta eraman zuena Durangoko apez bat izan zen, Juan de Zumárraga. Edo kaligrafia irakasteko Durangoko beste tipo batek erabili zuen 16. mendean inprenta ere bai. Inprentaren iraultza eta orain bizi dugun teknologiaren iraultza antzekoa da zentzu batean. Ez da soilik inprentarekin, asmatzen denean inprenta ez da soilik asmatzen duzula azkarragoa hau edo beste egiten, baizik eta iraultzen duela sistema ekonomiko guztia. Kasik inprentak liburua iaia da kapitalismo modernoaren lehendabiziko produktua. Bueno, pues hori ikusirik halako batean teknologia berrietan badago sekulako iraultza, eta ez gara soilik konformatuko ikastearekin tweet bat jartzen, baizik eta haratago joan beharko genuke ulertzeko horrekin nola moldatzen alditugun ekonomia, politika, eta ikusten dugu nola izan duen sekulako Trump bera da teknologia berrien ondorioa. Trumpek tweet batekin egiten du politika egunero? Hori da, oso ongi harrapatu dio buelta, eta gainera gero eta itxuskeri handiagoa bota, retweet gehiago ditu, retxio edo txioketa, zera gehiago ditu, eta hortaz baliatu da, zergatik baliatu da bera, zeka hortik diru pilo bat ateratzen du, baina horiek egin dute ikerketa bat, eta esan dute, ara, saiatuko gara hau egiten, ea funtzionatzen duen, eta egin dute eta funtzionatu du. Bueno, pues ikerketa, nik horrengatik jarraitu nituen hauek. Ikusteko ez soilik teknologia, Facebook, edo ez dakiz zer, baizik eta
hauek berealaxe ohartu ziren horren atzean zegoen paradigma esaten zaio, paradigma aldaketa. Eta oso trebeak dira, oso azkarra dira, gero politikoki bakoitza jo dezake alde batera edo bestera, baina aizu, kontuz. Gure etxe hau behintzat, zuk aipatu dituzun zenbait izen, Barrikart eta bestelakoek ez dute gehiegi maite. Bai, nik aiena ere ez dut maite, Sare sozialak eta teknologia berriak aipatu ditugu, hala ere, zuk erreparatzen diozu, oraintxe bertan aipatu dituzun inprentak eta bestelakoei, ezta? Esate baterako, erredakzioa, kazetaritza eta inprenta laborategi bat ere, antolatu duzu, ireki duzue Bilbon, ezta? Minerva aldizkariaren egoitza da hori, erreportaje ilustratu bat, eramaten du Minerva aldizkariak, egiten duzu erreportaje bakar bat, baina oso ongi ilustratuta, oso ongi idatzita, erreportaje luzea, ongi landutakoa, hori oso gutxi ikusten dela, ez da, gaur egun, eta horrengatik jendeak, erosten du? Xox bat pagatzen du. Minerva aldizkarira iristeko, hori asmatzeko, bai formatu aldetik erabiltzen ditugu teknologia zaharrak, teknologia ezberdinak erabiltzen ditugu, baina baita imprenta zahar bat, Minerva izena duen makina tipografikoa, serigrafia, alako gauza ezberdinak erabiltzen ditugu, baina produktu hortara iristeko garrantzitsua da ulertzea zer nora eramaten gaituen paradigma berri honek, ezta? Eta orduan hortik esan dut, ez da aldizkaria egin dugula soilik teknologia zaharrekin maitemindua gaudelakoz, baizik eta ikusirik teknologia berria ikusten duten utxunea, baliatu ditugu, inguruan ditugun, Maitek la taller du eta grabatuan egiten du lan, eta baita ere aztertu dugu tangiblea eta intangiblearen kontua, monetarizazioaren kontua, hori da gaur egun komunikabidetan dagoen arazoa handietako bat, ezta? Nola diru atera informazioari, edukiari, zuk idazten alduzu, baina ematen duenez, kazetariok makinak garera eta egunero ez dugula jaten, ez zaio garrantzirik ematen edukiari. Produzitzen dugu edukia eta gero jendeak konsumitzen du debalde sareetan. Edo horri nola dirua atera? Gu saiatu gara esperimentu bat egiten, esperimentu hori bai erredakzioa tokia laborategia da, baita Minerva aldizkaria, eta saiatu gara bai erreportajeari nolabaiteko merezi duen, kantak esaten zuen moduan, tronua edo tornuia, merezi duen tokia eman diogu, kazetariari gainera ordaintzen diogu ongi, esan nahi du da, Eusko Jaurlaritzak ematen digu dirua hori egiteko, eta kazetariari ordaintzen digu, baina gauza bat pixkat izutzen dira, orain biluztu beharko genuke edo zer egin behar dugu, diru honen truke. Pornografia beste baterako utziko dugu, baita irratian ere, egin dezakegu, nahi baduzu, baina beste kapitulo batean izango da. Tania Arriaga, kazetaria eta sortzailea, mil esker haunitz, gurekin izateagatik, hau zer izan da, kazetaritza lagun arteko tartarrean aritzea. Bai, hau izan da plazerra, Peio, harritua gelditu naiz, egin duzun, ikerkuntza lanarekin, baina nire bizitzatik dana, kasik nobia guztien izenak badakizkizu ere, bai, ezta? Maite, eta beste guztiak oraintxe esango dizkidazu. La Espinita. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Aio eta ongi izan. Agur. 1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.